Badakizu 2024-25 ikasturterako Galtzagorri elkarteak book trailer lehiaketaren 13. edizioa antolatu duela? Parte hartu nahi duzu? Eta zeren zain zaude? 12-16 urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu liburu gaztea lehiaketan. Nola? 2025 ikasturtean lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoi ondaz sortu eta montatu zure trailerra. Eta zalantzaren bat baduzu, ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. Osatu launakako taldeak eta ekin lanari sari potoloak daude jokoan. Norbanakoen kategoria ere parte hartu dezakezu, arin eta errez. 2025ko martxoaren 3 da book trailerrak bidaltzeko azken eguna. Hauek dira aurtengo proposamena. Bestela, ezinbestekoak zerrendan aukeratu zure adinari dagokion liburua. Eta June, zein dira lehiaketaren oinarriak? Webgune honetan aldituzue ikusi. Lagunak, liburu bat irakurri, gidoion bat testatu, sakaturrek, eta parte hartu! Traka, egin zure book trailerra!